Igotz. Gabon denean, gabon mendik. Ez dakizuen, baina amargarren urtea dugu hau. Une Mendizabal eta Abuztuaren 15-ko saio hontara igotzen. 10 urtekin saio ikuste etortzea itzalean akaso ez duen betxatuko. 10 urtez saio hontan parte hartzea. Zizukiko festa batzordeek pentsatu genuen ez degula sarria aitortzen gertuan daukagun horren balioa, eta herrian, goi mailan, hainbeste urtez, bertsolari bat izatea, ez dela markadatan gertatu zizuzkilean, eta ez dakik berriz, noiz gertatuko da. Eta Diberen festetan beti eskua botatzeko pronto dagoenez, Zizukiko festa batzordearen eskertza txiki bat egin nahi izan dugu gaur saio honetan. Beraz, festa batzordearen eta oro hartz Zizukindaren izenean, nahi gaztelu mendiren karikatura. Bonita aurrea jarraitzeko indarren bateko modu bat dela ez dela despegi bat, eskik ez, oain iriaren plaza.
Igotz gisako lagun baten, babesan nonbait aski zen, ta orain dela ikuspuntutik ezer ondo entenditzen, lehendabiziko egunaretan nola zatrebitu nintzen, nola zatrebitu nintzen. Bai